Eskerrik asko, legebiltzarburua, egunon guztioi. Urriaren 28an, Gil jauna, hezkuntzaren lege proiektuak izan beharreko neurri zuzentzaileak proposatu zenituen, eta gaur neurri zehatzak ekarri dizkiguzu, eta erantzun argi bat emango dizugu, ez dira formak, igual azalpen bat behar du, agian ez zaizu argi gelditu, baina legearen tramitazioa hasi besterik ez dagin, oraindik ez da legebiltzar honetan sartu, eta talde parlamentariok zuzenketak egiteko daukagun denbora, oraindik ez da hasi, eta beraz, mozio bidez, lege aurreproiektu batek izan behar dituen neurriak zehaztearena, formari dagokionan, ez dugu inondik inora egokia ikusten orain, ez da tokatzen, besterik gabe. Orduan, argi dago, gure bozka izango dela, ezezkoa, baina gainera, izango da ezezkoa, beste hiru alderdirekin batera bozkatuko dizugu ezezkoa, zure alderdiaren borondatea etengabean izan delako, legebiltzar honetan gehiengoz adostu dugun hezkuntza akordioa oztopatzea, zure alderdiaren interesa izan delako etengabean hezkuntza akordioa kritikatzea, etengabean izan delako zure alderdiaren asmoa akordioa mespresatzea, eta gainera, mespresatzen duzue, ez dakit ze, eskusaren arabera, baina nik azpimarratuko nuke, hezkuntza akordio hori mespresatzen duzuela, besteak beste, zure kide diren Alderdi Popularrako kideek, aste hon bertan, konferentzia baten, Bilbon, hezkuntza konferentzia baten, argi eta garbi esan duten bezala, zuen helburua azken finean delako, un gran pacto de Estado en materia educativa para España. Eta zoritxarrez, horren aurrean, legebiltzar honetako gehiengoak bestelako hezkuntza akordio bat egin genuen. Badakigu, hemen bakoitzak helburu batzuk ditugu, guk kontsentsurako eta konfluentziarako akordio bat lortu genuen, eta zuek polarizaziorako akordio bat nahi duzue estatu mailan. Eta lau alderdiok sinatu genuen hezkuntza akordio hori, eta esaten duzunaren aurrean, gainera, egin genuen diagnostiko bat, gure hezkuntza sistemaren diagnostiko bat egin genuen. Kontua da, hezkuntza ponentzia hortan, zure parte hartzea nahiko urria izan zela, batez ere arratzaldeko saioetan, eta agian pasatu ziren 90-tik gorako eragileen iritziak ezen dituen behar bezala entzun. Baina bertan, hezkuntza eragileek egin zuten gure sistemaren diagnostikoa. Eta gainera, diagnostiko hori osatzen ari garaten gabean, aste arteetan hezkuntza batzordetik egiten ditugun bizitetan. Baina zure taldearen parte hartzea bizita horietara ere, oso urria da, esango nuke, behin edo behin agertu zarela bizitaren batera. Orduan, gonbidapena luzatzen dizut, diagnostiko hori osatze aldera, errealitateak ezagutze aldera, antolatzen diren bizita ezberdinetara eta hezkuntza batzordetako agerraldietan parte hartu dezazun. Eta horrela, manipulazioak manipulazio jakingo duzu benetan hezkuntza komunitateak hezkuntza sistemaz duen iritzia. Hau esan da, aprobetsatu nahi dut ere gogoetaren bat egiteko, iruditzen zaidalako irailetik ona, aurreko ikasturtean bezala, hezkuntza panorama erabat nahastua dugula gurean. Jendea nahazita dago, jendea urduri dago, titular handiak ematen dira etengabean, eta berriz ere, txio bitarteko eztabaida baten aurrean aurkitzen ari gara, eta hezkuntzako gai hau asko polarizatzen ari da. Eta polarizazio honek, iritzi bat ematetik edo beste ematetik, iruditzen zait, ez diola inungo mesederik egiten gure hezkuntza sistemari, eta ez diola inungo mesederik egiten besteak beste gure hezkuntza sistemaren protagonistak diren ikaslei. Eta berriz esango dut, ez garela debate, hoietan sartuko, iruditzen zaigulako hezkuntzako eztabaida honek gauden testu inguru honetan letra txikia behar duela, luparekin atenditu beharreko gai badelako, eta azken finean goi mailako eztabaida bat behar dugulako eman hezkuntzan. Eta horregatik, hezkuntza akordio historiko bat erdiestea lortu genuen legebiltzar honetan, Gil jauna. Zuk esan duzu, el confuso desacuerdo de algunos grupos, el confuso desacuerdo de cuatro grupos parlamentarios, más del 90% de la representación parlamentaria. Hezkuntza akordio bat, akordio historiko bat Euskal Herria Bilduren ustez, lau alderdik osatu genuena, legebiltzar honetako 180-ak baino gehiagok babestu genuena, eta beraz, legebiltzar honek badu legitimitate nahikoa hezkuntza akordio horretan adostu genuen guzti hori garatzeko. Eta zer adostu genuen? Ba, hezkuntza akordio horrek hiru zutabe nagusi zituen. Batetik, gure euskal hezkuntzak izan behar duen eredua definitu genuen. Lau alderdiok akordio politiko bat hartu genuen, non definitzen dugun etorkizunean euskal hezkuntzak zer nolako bidea hartu behar duen. Horretaz gain, mandato bat egin genion hezkuntza sailari, eta oinarri horiek kontutan hartuta hezkuntza lege berria
diseinatu dezan, eraiki dezan, mandatu hori bidali genion. Eta gainera, 43 neurri zehatz, Euskal Hezkuntzaren kalitatea hobetzeko 43 neurri zehatz zehaztu genituen. Eta neurri guzti horiek 12 urteko kronograma baten definituak ditugu, jada. Gustatuko zaigu gehiago, batzuei abiadura gehiago emango diogu, beste batzuei gutxiago, baina hori da legebiltzar honetan adostu genuen. Eta gainera, jarraipen batzorde bat martxan jarri dugu. Jarraipen batzorde horrek dagoeneko 4 bilera egin ditu, zure alderdia agerikoa da, jarraipen batzorde horretatik kanpo kokatu duela bere burua, eta datorren astean ere bestelako bilera bat deitua dago, jarraipen batzorde horrena, konkretuki gure kalitatea hobetzeko eta segregazioaz hitz egiteko. Baina esan dudan bestela, zure alderdiak bere burua hasieratik kanpo kokatu du. Eta zergatik esaten dut hezkuntza akordioaren garapena bere osotasunean ona dela euskal hezkuntzarentzat? Ba, lehenik eta behin jauzi bat planteatzen duelako. Esan dudan bezala, hezkuntza ponentziatik zerbait ondorioztatu bagenuen izan zen gure hezkuntza sistema agorpen fase baten sartua dagola eta gehiagorako ez duela ematen gure hezkuntza sistemak. Eta gainera, ondorioztatu genuen herri gisa ditugun erronkei erantzuteko eraldaketa bat martxan jarri behar genuela, eta beraz, hezkuntza akordio horrek konpromiso bat deuka gure hezkuntzak behar duen jauzi bat emateko. Hemen gauden 4 alderdiok konpromiso bat hartu genuen gure hezkuntzaren eraldaketaren alde eta jauzi bat emateko. Hemen gauden 4 alderdiok ere, 4 alderdiok euskal hezkuntza zerbitzua sortzea adostu genuen, eta bertan eredu propio baten bidean publiko-pribatu dikotomia gainditzeko konpromisoa hartu genuen. Hartu genuen 4 alderdiok konpromisoa ere kontzertazio unibertsalarekin bukatzeko, eta hartu genuen konpromisoa 4 alderdiok ere euskal hezkuntza zerbitzuaren baitan titularitatetik haratago eskubide eta betebehar batzuk zehazteko. Non ikastetxe guztiek, diru laguntza publikoak jasoko dituzten ikastetxe guztiek euskal hezkuntza zerbitzu hori osatuko luketen. 4 alderdiok ere legebiltzar honetako 180ak segregazioaren kontrako neurri zehatzak adostu genituen. Jarraipen batzorde horretan 43 neurrietatik 13 segregazioari aurre egiteko neurriak dira. Eta horretaz gain, gainera, jada batzuk martxan jarriko dira bere alakoan. Itunen dekretuan segregazioaren kontrako neurriak jasoko dira, eta onartu berri den onarpen dekretuan, ikasleen onarpen dekretuan ere segregazioaren kontrako neurriak onartu dira. Eta horretaz gain, Eusko Ikaskuntza bere lanetan ari da segregazioaren kontrako herri itun bat lortze bidean. Horretaz gain, 4 alderdiok, berriz ere, legebiltzar honetako gehiengo absolutuak, euskararen aldeko neurri zehatzak ere adostu genituen eta konpromiso irmo hartu genuen euskararen alde. B2 maila, DBH 4. maila bukatzerakoan, B2 maila ikasle guztiek izan beharreko irteera profil bezala definitu genuen, gainera ikastetxe guztiek hizkuntz proiektu bat garatzearen beharraz hitz egin genuen, hori garatu alizateko gainera, etxetik euskera gutxiago dakarren horri euskera gehiago emango dio hezkuntza sistemak, eta gainera euskeraren irakaskuntzarako Euskal Institutua sortzea erabaki genuen. Eta hau da, azken finean, hau da, hezkuntza akordio hau da, azken finean Euskal Hezkuntza Sistemaren kalitatea hobetzeko egun indarrean dagoen tresnarik eraginkorrena. Orain, esan dudan bezala, hezkuntza sailak lege aurreproiektua osatzen ari da, lege aurreproiektuaren bigarren zirriborro bat osatzen ari da, ondoren gobernu kontseiluak onartu beharko duena. Eta guk hemen balorazio azkar bat egin nahi dugu lege aurreproiektu horrena. Izan ere, bide honean badua ere, iruditzen zaigu hezkuntza akordiotik hezkuntza legearen aurreproiektu horretara gauza batzuk galdu direla bidean. Iruditzen zaigu nolabait esatearren lege aurreproiektu hori nolabait deskafeinatu egin dela eta dituenak baino zehaztasun gehiago beharko lituzkela. Hementxe bertan Bildarratz sailburuari 4 gai zentraletan definizio gehiago eskatu genion. Euskal Hezkuntza Zerbitzua gehiago definitu beharko luke aurreproiektu horrek, segregazioaren kontrako neurriak zehatz mehatz jaso beharko lituzke aurreproiektu horrek, euskera eta euskal kulturaren transmisioa bermatua gelditu beharko litzateke lege aurreproiektu horretan, eta bukatzeko beste askoren artean dezentralizazioa eta kogobernantza lokala ere askoz ere hobeto definitu beharko litzateke aurreproiektu horretan. Hau da guretzako biderik egokiena euskal hezkuntzak behar duen kalitatean sakontzeko, gure sistemak behar duen eraldaketan
urratsak ematen hasteko eta benetan esan dudan bestela kalitatean jauzi bat emateko. Horregatik iruditzen zaigu lau alderdiok gaur hezkuntza akordioa berrestuko dugula eta berriz ere zure proposamen baten aurrean ezezko borobila bozkatuko dugula. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Arrese jauna. Eusko Abertzaleak, Arrizabalaga anderea.